zukamon hitzi entzuna gure ipozik Zaharra ez da izan dakoa luzaroan dena baizik Zaharra ez da izan dakoa luzaroan dena baizik Berrio xarbai gorriko bakio naiz getariko Topadagigun eta bakean bizi gaitezen betiko Topadagigun eta bakean bizi gaitezen betiko Arratsaldeon eta eskerrik asko. Mikel Ajuriago Geaskoa Uribetxeberria naiz, Gipuzkoako Foru Aldundiko teknikaria, zahartzaroetan eta aditua naiz eta ni oso zaharra ez izan. Eta proiektu piloto baten harira, etorri naiz gaur amezketara, bilera bat egiteko asmoz herritarrokin, eta bilera ondo joan dedin lehenik eta behin pare bat ohar. Mugikorrak itzali eta isildu, mesedez, eta bestetik ez aritu bilera grabatzen. Hemen esandakoa hemen geratzen nahiko genuke, hor jarri dugu, gu gero datuak eta atera ahal izateko kamaratxo bat eta jarri dugu, baina zuek grabatu beharrik ez daukazue. Eta horixe proiektu piloto bat, zahartze aktibo eta osasuntsua izeneko proiektu piloto bat. Ari gara martxan jartzen, hainbat herritatik pasa nahi dugu eta harrituta nago, hemen amezketan, jubilatuek izan duzuen harrerarekin, gainera batzuei begiratuta, zer planta duzuen jubilatuak izateko. Ziurrenik, aralarrek eta hemengo naturak eta izango dute, zerikusia horrekin, ni Donostiarra naiz, Amona Beizamakoa nuen, baina ni Donostiarra naiz, eta hango estresak ez du laguntzen, horrelako itxura izaten. Halere, hemen bizi egin beharko zen garai batean, zuek umeak zinetenean eta gazteak zinetenean eta herri txiki hauetan garai batean pena etzen urri izaten, ez horixe. Hemen babak eltzetik atera egin behar izaten ziren, ala esaten ziren gintzen niri Amona enkarnik, Beizamako Amonak. Hemen babak eltzetik atea egin behar die eta elkarren harrimura kontatu gabe gauzak ez die egiten. Eta askotan esaten dion Amona enkarniri, jo Amona, zue bai garai batean baloreak, berak esaten ziren, Markel, baloreak, iez babaloreak. Baloreak ez, hemen beharra, premie eta nezesidadeak izan genizkin garai baten. Eta, hoixe, horiek dena juntatzen dienen, jendeak batu egin behar du, batak besteari lagundu behar dio, bestela jai daukagu. Baina, ni hona proiektu piloto bat azaltzera etorri, eta beti bezala, nire Amona enkarneri buruz hitz egiten amaitu dut, markatu.
ondo iruditzen baldin bazaizue, proiektu hobeto ulertzeko eta bideo bat jarriko dut. Bale? Zuek bideoaren zatitxo bat ikusi, eta ondoren jarraituko dugu proiektuari buruz hizketan. Ama, biharre bazkaltzen izango naiz. Abai? Zer deu ba? Ba, udaletxeen bilera batzuk. Beste zer. Bale, ondo dau. Ta, ze jarriko duzu bihar bazkaltzeko jakila bali bada? Zer jarrikoten? Zertzetan burruntzi punten erreta? Jode, ama, zu bai daukezula txispa. Hoi ez galdu inoiz, Txispa, harrikutsi zarateke, zahaztu, zuek piztu zakela. Bueno, ni esku agoitzan niko eta bela esan ez hemen. Ea, buruxkatik edeneo. Ama, zuak izanak zehose berezi ezaltzun esaten, oinen eskuta oinen garbiketan ingurun. Bai, arek esate zinan, gizon danak esku koipetan da hanka mainiretan garbitu gaitula. Oinik esan izan bano, zapok eta zuek, plasta-atako litzezkioken ahotik. Ama, nola leike posible zuk erantzune beti, pronto egokitzea eta gaineaz grazioso izatea? Oi, goiko jainko emandako duai berezi egin. Oi, zuna aleman izango eta. Bueno, ba, gaurko legean egin dau, eta oan ontsi garbitzu, da, bide gorrian, noa, unuzkio klarita abitu zait. Aizan kasila, baina indeuna legea alde. Ire zeinek aindun jateko, ni legeak ez baino barrenak, ainduzian barrenak. Neska, legeari esateko modu bat dun, ez adin pipertu. Enauna sarretu, baina nahi gauzek dien bezala gustatzen zaian esatea, zuzentasuna kasila. I beti, makina puntaduna, gehiago zorroztu nahien. Hartzan bizitza da saiago, persona bai petrala. A ber, etxontan xiliota zer dago, gada zinta olakon bat? Zu, xikira erosari horrezutuko azenu, Bueno. Gizona, zu berez oida loin beharra toki guztitan. Hartza baino lo gehiago, itezuzu? Pastelosteko lokuluska, hone batzekin. Zukue ateatzen. Baina nena meritu izango gainean, hau sokormazoa galanta, jota gajonak abegoazion, handa hemen zea lotxaraztenin. Nizauken honekin arrie. Ui, Lotxarazi, eske jatu maixoz, esten da, enbeste inokoa. baina izango ez den kasilda. Hau ja jarritazion eozin gauz esateula. Ibaldakin ze santzion honek, sardotetik bueltan launekin autobusen zetorrela. Bai, zu, bai. Patricio! Pareta jo behar bake! Etzak autobusa frenatu behitzat, ni honeaino xebetetan atorreketara! Bai, zitu izan zen unoi. Baina segizu baita ere, segizu? Ze santzia zuen Eliziarik hola esan nizunen. Oire esan? Ze esango nizun posizio? Jainko gizenen, mezeta ez juteko abezketako Elizea. Are akunda, ane lo hartze baldin batzuta, buru handi horrekin bakarren jotzen batzutean, ez da pentsature. Jaigo izen amarterritan meza santu ETV baten, nahikoa zuhorrekin, azalostu arakoa. Baina, ama, gu ez beti izan da holakoa. Ta, ez bazea konformatzen bagi, o ez zenuke, berriak ingo zenuke, bestea bilatuko zenuke. Berrie ez da pentsature, ez da, bueno, holako ikesteu behar. Ba, daukezunak inkonformatu behar duzu bat. Zer gehiago? Honek bai jakin. Zein da du. Disfrutatu, maixuz, disfrutatu eta ondo pasa. Bueno, mai hontan paka behar deu. Ta, zea, kontuat esan behizu. Ara, ze onte guai gula da honek. Zea, mutilagun egoket. Zondo! Ta? Ze izen dauke bat jakitek balin bat dau. Zea, txibiako.
Ziriako, ordu nahizo? Ziriako, ez behitza laneako! Baina, oire esan agaltzeo, gauza bai kirtena, horako ikaz esan alabat? Baina ama, txistean bestik ez da izan, guk eponik beharko nioke, Eskerrak gola baintzen deitzen auta. Egunen baten, akadorren bat ekartzea zuen, ezapuatu, Ni botako izutut eskuak, asai hon. Baina, Josexio, oire etu errenun. Horrenak ez zituen zainduta. Oan alabena zaindu behar ditu? Bueno. Nerek zaindu, nio zela ez goatzen. Zenbat urtuken aiuna izen ni, 12 egun lanen. 14 bai batzutan gaina. Eta, ikeo semea da betxen, oso zaintzeko. Eguerdion, familia! Aiatua, zuen bizilan guztorona. Oso, no, Periko, pasa aurrera. Ja, bazka egon dezuen. Momentu politia behar dut orduan. Zuei notizi bat ematen etorren, kafe hartzeko, brotxeteko. Pasa. Akaboneloa. Posizio, un dia, kankonelo, un dia. Arolgo matia, amezizketako albitzuriak handi baino, isugo zate. Jangoiko alandu iezu, favorez. Zer deu, Josixio, zer deu. Eguneroko legez baina marmarena bera. Tia, utzitzak marmarrak alde batea, notizi importante bat, emate etorren hori da. Lehen, hiru emakume, marmaren da, Periko. Guez bine isilduko litzekena. Ze berri oteak argi, kotakatilu honek. Ia, araba berri. Udaletxetik jakinarazi jaten, zuei da, bizudagunei, adierazteko, amezketan jubilatu elkarte bat sortzeko, ideia zabaltzen hasi omen da. Ideia hori aurrea emateko, lehen da biziko bilera, gaur gaurako antolatzea pentsatu duen. Hori xate etorrenez. Ta? Posizio, gauz batzutako ainazkala eta beste gauz batzutako. Zuek gonbiauta zaudetela bilera hartan oski, gaur gauen bilera etorri lasai. Ze gu, adineko hoi, komeni zaigu lekuat, elkarrekin eoteko, eta tertuli bitxeko, eta arazen pixkate maia zuen, markumeko. Konforme, nahi bintzat oso primerako ideia iritzen zait, bai. Gure herriko parte importantea geha, eta guke baukeu zemana, eta baita ze jasoaren. Ni jubilatu elkartea, ni jubilatu gaztigin hau handi hortako. Obe, Josixio, obe. Zenbat eta gazte, ari hobeak. Ni etzuket bate gogoi, batez, jubilatu elkartea juntazea hiltzea ikoztenak puntatu, eta etiago kampaia gaitzen azteko. Bate etzuket. Josixio, ez tegoi, baino, ulertzen sakatu dari, ibezelako jubilatu gazten odol freskoa behar zeukea. Baina, oain, haitu alden, horrez ze esan du. Nik nola maite mindu nintzen gizon horretaz. Markola geho, zertan konformen zeutea? Zergaitzetan bat etorri zineten ba. Bi alaba arrasko izan zineten da. Hoixe baietz ama, aber, zu nun bilatzi duzun, ni tanea izpa bezelako, holako neska ehar da dotorek. Bea edurne, hortan arrazoi den deskarrak, baino iaiek hortan etzinen handengo asko pasan. Eta egon nahi gelita rirrat, ni kontuatzeako lana bukatu. Ne tripa bete, eta hor bukatu junen honen lanak, handi aurrako guztik, ne honekin behar, ala porai. Baina, ama, leheneakik esan du, lan ibilia da be bizi guztik, gu betxen mai honetan, ezerren faltik ez egokitzeko. Eixe, esaten jena. Animare eta jarren utzilin, hainbeste urtetan. Eta, hoxe gudon ba, urkontzutzena. Bueno, zue seintzazue lasai marmarren, ea ni zuen musikakin berri zehar, goak emate egiten gara. Aizen Kasilda, eta noiztia ez gizonekin hain ulerbera. Ire zerra ez, zaldunen aita oinezkoik gabe gehatutako itakoa? Ez. Nik izan dizkinet aukera eagai, baita momentu goxo asko aukera. Baina lotu eskri ez libre nahi zen dinen. Aba? Izen.
Baina, garai hartan, minimo narraroa. Dena nahotan, kasilda gora eta kasilda bera. Baina gaur hemen asko kartzeina bideoia, Bueno, familia, giro arroa hon ikusita, niko izango sartutako lerrutik atia. Segin zazura aldezuen aiken. Eskerrik asko periko. Alda txontan inorro. Kaixo dibortzio! Aspaldiko! Bai? Oso aspaldikoa. Zer duzeate? Ondo. Eta... Posizione launa nunda. Hor, sukalden, loda, oaine, torri lasai. Dibortzio! Aspaldiko! Ja, ze beri, rosti alde hortan, Ondo, hortxe tirigitarraga pausoak ematen aurrera. Egunera torri, eguna jun. Bueno, nik emartxe ebat. Oini lan egiteko zuet eta banoa. Oso ondo. Bueno. Bai, Aio. izan, grazie. Gure sukaldea jungo gehan, ze esan eukiko zuezek eta han lan bat bukatu barra bazuzken hau, guazeman. Ba, aspaldi elkar ikusi gabeta, itxik egin gabeta. Horreratzea pentsatu diat ere etxera. Gerti. Ze bizi modu dara ma? Esai, gara. Mentxe moke, hau da nahitek. Naiz eta errexez izan hori moke. Oine, makume hoki, jarri non, bazkal ondon, puluska dingo deten da. Ke? Gixildure zilik biten. Hemen txene, jo gixtu gaztan minekin nitxo. Ez ba, goxixio, ez ba, emakumeak behar ezua dizkia. Hoiek ematen ziote gure bizimoduari gatza eta piperra. Piperra, bai? Nine, gainea. Andre, bai. Beti eskupeta kargau dotek, tiro hori egotrez. Ez den izango hain besteak amotek. Eskupeta bai, baina tiro faltsu. Zarata eta hotza bakarri. Minik ez. Bueno, da? Emaztea eta semea alaba ondo, zer? Bai, ara utxizkea bintzat. Bai, emaztea eta semea alaba bai. Ondo. Baina, kasla. Ire zanto aluen, isia, koñata. Isia, zatu genian ba, bai mote? Bai? Ba, iaz, ez banoa eta ez banator, jup, pantzitzaikoa. Isia, bai, ala utzi gintuen. Sasoiko, emakumea? Sasoikoa, bai, itali bezalakoa gutxi gora bera. Jakingo, gu azken olatuaren gandorrean goazela bukaerara. Lasai hartu behar diau, alda, lasaiena bukaera. Haiek esaera zarra. Gazteek, nola da? Segurantziarik ez, eta guza harro berriz, eskaporik ez. Humore gehiago balioek. Lego lepotiok eguru, Bai. Bizimoza ezinbestekoa, Bizimozak emate zion bizitzari goxotasuna eta luzapena. Gu arazo zagian ez. Bai, doni giri, kalderatxua, beharra, bazen behar. Eno, otan? Torri. Zea, irutxioa. Laun hona izan ez beti. Saiatu nau. Eta galdera, dien behar hori, gaiz guztiz aldauta, Iri, beheko txori horrek, emate kantatzen aldi. Ze galdetzen dira, apat honen funtzionatzea aldon? Urrutia joan naiz, zio? Erantzun bediak. Norekin kantatu duenean, aukera duenean, noiz behinka, noski. Saiatze. Idea ez ala. Nerea, haka zaharra mot. Lehengo zozoa egoan txantxangero bihurtu dut. Hortxe,
ezin abesti bukaera gertu. Da, dira raskan da, gaizki, komeri ez euken. Bueno, hori bizitzako legeanek, Adina ekartzen di kantatzeko goa eta adinak mututzekoa. Eta, hori bidezkoa dek, mututze hori. Baina, aurra engarnio. Ba, nire anaia zaharrak, badik zahartzaroaz da esaera bat. Esaten duena, atxona zaharrak ditik 3 elementu. Estune, karkaxa eta putzkarra tormentu. Lehen esan diatena, bizikoza. Eta, nik ere, gai honetaz zaigan ez, Donostian, ni Donostian bizin daizela. Bai, montatzen zai, bai. Ba, Donostian, nire kuadrillan, badeak pasarte txistoso, grazioso bat. Bai. Bueno, ba, Donostiako antiguo auzoan, kuadrilla bat, ostiralero diario, biltzeuen txikiteora. Ostiraletan diario. Han ibiltzetuen, alboean, emakume zitzeri, mundua konpontzen saiatu. Talak batean Andres, ikusten dek Andresek ikusten dik. Xixario, triste. Da, Xixario somalaia baita. Da, triste, Xixario ze pasatzen. Zorroz. Urrun astean bildu ditu berriro eta Xixario triste berriro. Berriro burumakor, itxik esan gabe. Andres inguratu zaiotan, zer? Esaiak, zer baizeren ezago bideo honetik ezoa? Esango da, ba? Ba, beko kanari honek etxeak kantatzen. Nehatzeko zona, Da, nahikuna joan nauk eta matzizkeak pastilla batzuk, baina igual, alparrepatik. Bueno, Andresek esan zuen. Oaindik ere, aukera bat badauka. Zein da, transplantea. Nei intziatien transplante eta ez da ginola aurkeztek soseatzen erresa. Abai? Desagertu juk. Handik 2 hilabetea azaldu de berriro. Txixari. Eta zen, Xixario? Kaka, te baino gero. Ez da posible. Nizte, ezin iztu. Ba, liamento gara. Eta eakutxiak. Bentsokotan, eakutxi dio bat da. Jesus! Asi da, Andres. Hangoiko motzoloa. Baina zein die? Zein die, mote? Zein dien? Nola funtzionatuko ipa? Nei kentutako jarri dieta! Zer pasatzea menolako zalapatata kontuen, eruko omen geiztunek eta txarrak. Lasai, Maxus, lasai. Azkari geteako akar gobiatzen egin doa. Ez alda notizitxarrik eta soluzio. Ez da bate. Bale. Bai, honintzen zu, no? Eta... Saio, erne, gazten naizan da bila, Bai. Bale? Leitu goit, Ondo segi. Bai. Atea, zuizten. Bueno, nire bariko bat, zuek lasai segit kontutan,
Eta bakizu, mututzea gude, ampiskat eta, Jone, alaba, erote! Aldeintza, gatxajari olakoa. Bueno, hasi algea, zerta etorri gen ulertzen, Arrazoi bai, proiektu piloton baitan, hemen amezketan elordi jubilatuen elkartea sortu nahi da. Egia da, garai batean, etzela elkarteen beharrak, premiak eta nezesidadeak batzen gintuen, eta etzen elkartu beharrik ja, elkarri laguntzeko elkartu behar izaten genuelako. Ez da gaur egungo esaldia odolkiak ordainetan. Hori, beizamanek esen guenik, Amona Enkarniren baserrian odolkiak hartutan joaten ginen auzo etxetara. Eta gero, handik 2 hilabeteran etortzen ziren, bueltan odolkiak. Eta gure Amona Enkarnik ez zituen odolkiak bakarrik inguruko auzo etxetara eramaten. Hortaz gain, Aldameneko baserrikoren batean emakumeren bat gaixotze baldin bazen, han joaten zen, bisitan. Gure Amona Enkarni 2 gauza zekizkien oso ondo egiten. Jendea zaindu eta eltzea gobernatu. Eta hantxe berak egiten zekiena, eginez, hantxe joaten zen, leku batera eta bestera. Han etortzen zen esanez, Josepi azken aldin, ez da bilain ondo, Edo Loli alargun geratu zenetik ja, bajatzen hasita dago. Beti esaten nioni, baina, Amona, zuk? Zema lan egiten dezen ez da, lana? Lanan zai eonda alperri zeok, Markel. Lana ikusin beharrik, berik eta belarrik azti ibili. Eta hoxe, beharra, premie, nezesidadea zeon garai baten, eta bakizue, ze esaten duen esaera zarrak, behin urak joan da geho presa egite alperrik izaten da, eta orduan, begik eta belarrik erne eta azti edukitzeak garrantzia dauka. Eta elorri jubilatu elkartean ere, zenbat eta begi eta belarri gehiago egon, orduan eta lehenago ikusiko dituzten, ze lan dituzten. Iu! Bueno, hemen dezuen musiak falta zena. Ikustatxo eta torritzea da, Tatonea. Zer? Zuk hau ikustaldezu, nire burue, hau. Ni guapa jartzea, naiz mamenen pelukeria, eta honea orduak otortzeatik, alde jindiot rolo kentzeko du behar, azte txura ginatorren. Bueno, kontu gutxita, ekarri kafean eta belatxupitu, eta karta ekarri. Bakizue, galtzeunak, batu. Nik ino xixo. Bio jarri behiu. Bikote arreti. Oitek. Ega. Alto alien. Oto oie, pasara. Ke pasara. Hemen txuktua. Oitek. Kafea, ningen ezerre, Berontio, nahi hori kafea. Bueno. Abre bai, abre bai. Abre gutxa. Ti banatuko txuk, iasi, banatzen. Ega. Ba, behando, no, eso ez zuzeti etorri behizen ni behando. Ea, txiko emakumeekin, nahikoa ez? Ba, zeudo bizino, elma, Eta hau etorri zaigu, eta argi ez hasita nola gehatzea, abasi gatu nahi zain. Hasita guta da, horretik etxe. Betzik nola moldatzea izan, beti emakumetatzen. Eta natu bai baino, beti hartxe, Antzen garriko ez zeule. Dena jengo goke, venga, seizak artetan. Boro. Asi hau ditik gara. Ondia, paso. Paso. Txikia, paso. Paso. Bai. Bai? Hor dago. Zesatek, medontzio? Alpotin, baina duple arrozkeanik, Nuklearak, bota model, bota! toma. Kantoik. As! Bate da huts. Ona! Hala. Oiatu, Ondia, hasi ez egiten da.
tutx. Karea dezizio pentsatzen, oain irabatzen dek da. Gure tontu bat eta duzuerte gehiago. Horretik ditzez, emelotzio. Eta, ze ondorio atera dut ba, emakumekin aldameneko izandako izjari horretaz, Xixia? Ez ziaten ba, jubilatuen elkartea osatzeko bilera joteko gonbidapena luzatu. Jubilatuen elkartea, hemen soziala dauke gure. Ez da betxatu ere esan. Eta Lorentxa, burutxua ez da, baina zinegotzio, zer esaten hortan. Hijo, Xixio, ez aldezke izan bi osagarri, sozialea eta jubilatuen elkartea. Ba, gaukatutako soziala, beste autokan elkartea, zatik ez? Hemen, zu garrantzitsua izu, hori dudan burutan bale. Beste jo. Bueno, seizazu ekartetan. Nahi kisto erreparo amatik. Kistona, jubilatu guztik zaku berdinen sartzek. Eta jubilatuen elkartea ezen, zeinek arduratu berri jubilatuentzaz? Udalak? Dena udalak? Ez, udala nola da. Kartenan jartzen, sozialen bazkarren bat egon txekinak ikusten paren baino, eta bakintze jartzeuna, gutako bakoitek zertxo bat egingo bagendu, betiko ez duke dena inbeharko. Hai galdezu ondo, gutako bakoitek zertxo bat egingo bagendu, betiko ez dukela dena inbeharko. Horrez esan nahi din ba? Zer esan nahiko ba? Jubilatuke gion esku daunak zozer egin behar deula, ez utzi dena udaletxen esku, izarrok eta karni nahiko lan izatik. Bueno, venga, banatu. Ea bigarren ari bazte dut da. Ai. A ver. Venga. Udaletxean ere badiago beste horbait duri da. Herriak eskainiko digu denoi, guk denon artean herriari eskaintzen dioguna. Entzune, herriak eskainiko digu denoi, guk denon artean herriari eskaintzen diguna. Biak ditugu sagarrik, Pelota eskolako eta gaztedekuko ia legezatu bela behan elkartea, eta gu fundamentuzak? Lehen esan dizuet, nahi kisto erreparo amatezeak, jubilatu guztik, zaku berdinen sartzek. Venga, hasi, handitik. Venga. Enbido, handia, nahi aldezue? Ez. Txikia paso. Paso. Parek ez. Ez da ere. Ez da. Oku, aldezue. Ez. Bai. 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 Ni oso begirare izan zanta, ikusten da, demokrazia. Ne esan dizue? Ordo. Ordo! Nik zesatek, menontzio? Ne? Venga, bota! Bota, ea! Oita mabiezkeketa, oita minak inoez aldi epai. Nola ez, nik hemen ikusi bat inoen. Tipo bat, zer behar begi, Tika da zer tiktoka mute. Jarren dizkiu. Bueno, zuen ustez, zer jaso godua, gulatu elkarte hortatik ez. Etxen, Andregin, erabat, moko gaitzen naiz da, ez dakit, oain, listorka bietatu behar dut. Zer jasoko den goizitxio. Guk antolatze deuna, eta guk deuna buelta jasoko jau. Gutxi alda, antolatutako diogu diskutatzea. Bueno, antolatzen zego elkarte, mus txapelketa bat, edo azkazala moztutzeko servizio bat, jarri? Esan dek denuntzio. Amezketan azkazala mozteko servizio? Bai? Bueno, atzoni, tolosan izan ditxunak. Aregin sartzen zezkenan, da. Zeizena bat totologoa. Totolo hori eiz, melozio totolo bat. Baina gizei deitzen zaian hori di. Podolo bat.
Rioja eta Nafarroa eta Ardoan, biba la Pepa nibili. Da, gero narteko tertulia bate bai, itzaldi interesanteko bai, eta egin eta emilko zentroara galpela bat bertan bazkailu, atxalde noen memorie landu behar dela eta memorie landu, ariketa batzuk egin da, eta plan hona egiten. Egonean, txinga egizun hona. Ia, mami. Oindik, oiz esan behar ziona nini Andreia. Zue gomezin joan zuela. Leku harrika. Jantule badi magea? Ez, honek eta berban diguteko. Ik ze esan nahi eperan dela egin? Esait, esait, horreleko binera joka pentsatu dela eta interpretea pasako dela. Jo, bidikusiko dira. Igual, Igual dena okute hauna, Horixe berena. Ungoa jo, jakindu jo, eta ze emango egu, eta ze jasoko deu, bertazik, jakindu jo. Atea, gogoen. Iktu igual ez. Kaixo, atzaldeo! Udarak jubilatun elkarte antolatzeko bilera antolatu dula, deialdi bat du, eta zuek area konbiatzea geto zen. Ez da noski euki izango emakume bakarri jutea, ez da? Noski. Erra egin dizkio. Satorra banit. Ziztu baten, Urrazpi sator ditzake. Hau, sustegoa. Luego, guzti gozaba egiten nina, eta deno putera bakina bilera. Sondo. Deno? Oxixi ere bat? Gozo arrazoitu zanartu indi? Mama, xux, guerrin esateuen bezala, hau jandako netorria iguaine lekuarren utzi hauen. Zerbait esan den? Ikustean ez, ni baino habilidade gehiago zela konbentziten. Hola, orduan. Bilduta. Batu, bana geratuko dela. Oi. Ia zaitiko dugu. Hola. Bueno, esatizudan bezala, garai batean lanak elkartzen gintuen, edo elkartzen zituzten, garai bateko belaunaldiak lixua eginez, adibidez, arropa garbituz, edo belarra bilduz, edo txerriltzeko garaian, edo hartazuriketan, eta lanerako elkartu bakarrik ez. Orduan hitz egin ere, eta kontua kontatu ere, eta elkar ulertu ere, eta mundua zer modu zebilen ere, jakiten zuten. Konpainia eta tertulia ere gauza importanteak, baitira, gaur egun lanak ez gaitu elkartzen eta elkarteak sortu behar izaten ditugu horretarako. Gure amona enkarnik zioen, haiek oso larre motzean ezitakoak izan zirela eta Elizaren federarekin eziak izan zirela. Gaur egun ordea larre motzetik gutxi daukagu eta Elizaren fedetik gutxiago. Eta hark ezin zuen, ja adinean aurrera zijoanean mundua ulertu. Berak modu batea hitz egiten zuen eta bere seme-alabek herrieta egiten zioten. Eta orduan, geroz eta gutxiago konprenitzen zuen bere burua eta geroz eta gutxiago konprenitzen zuen mundua. Eskerrak jendearekin elkartzen zen, eta jendearekin hitz egiten zuen. Eskerrak gauzak partekatzen zituen, eta bere mundu ikuskera besteekin batera pixkanaka aldatzen eta egokitzen joaten zen. Zeren zure mundu ikuskera eta telebistak eta ingurukoek esaten dutena bat ez baldin badatoz, isten joan gaitezke. Eta premia, beharra eta nezesidadea garai batean eskulanarena izango zen, baina gaur egon
konpainiarena eta elkar ulertzarena da baita. Atxaldeon denoi, ni Ane naiz, eta gaur udalak eskatu tertulio hontan moderatzaile lanak ikeko. Ongi torrian, Baina, bueno, tertulekin hasi aurretik, zuen izena ez zein jakin nahiko nituzke ba. Ni Asintxo. Ni Lexentxi, ni Eulani. Nahi herrin denak Antxoni izatitera. Da, nola izena zu ba? Antxoni, Ni Jacinta. Eta ni Jacinta. Zondo. Bueno, orduan pixkanaka eseitza jungo gara, tertuli hasiera bat emateko. Ze, hasi nahi aldezue, ze? hasi, geineare gerri huelta. Gerri gueta esan dut lehenez gain. Arrisku, Zenbat kafea te gaitu, eta bat emate kafea nahi aldu? Lega egun. Bale, bat emate dantzizia kafe katatzen. Hementxe kafeketa pastaketa. Ja, bueno, esan da bezala udalak eta elorri jubilatu elkarten artean osatu tertuli hau. Eta orduan, elorri jubilatu elkartetik bai eskatu iteala tertuli honen ingurun, gehoz zuen iritzia jakin nahi duela, zuen fundatzean. Así que horri batzuk beteko izkizuet, emango izkizuet, zuek gehoz zuen irizkin da betetzeko. Hortzik, da bete? Gai bete. Memori eta lantzeko da, ondo etortzei. Izenik jarri berra da. Zuek ikusi. Gero, elordi jubilatu elkarten bertan utzi. Hori alfo beharko du, ba. Tarteka betetzen dut. Eta, bueno, tertuli hasiera emateko norbait animatzea alda, o zoze gaien bat komentatzeko pau bezue? Bueno, egia esan, rotxare ematen, baina burutik ezin dut kendu eta neonia esiko naiz. Etxetik gainea. Gaur gure alabak esan ez dit ba, bere bikote inesen gandik banantzera dikoala. Nola, zo? Zeatik, ba, ia ez omen duela elkarren ganako ezer sentitzen, eta, ala jaina, banantzea, horren bestez gainea. Ne burun ez da kabitzen, nik ez dut ezer ulertzen.
Tortillera? Boiera? Ia lana zer da, sukaldarie? Ez, ez. Itzo ere zeuken hasi ikusik bate sukaldaritzake. Beste esan nahi bat zeukenean. Irudienez, garai batean oso gaizki ikusi ez zeon, neskekin eta mutileekin sexu harremanak izatea. Eta burla egiteko, esatez bien, boilera, tortillera, marikoia, esatez Bai, nik tortillera itzin entzuna nuen, Baina zaitzaizue kuriosoa egiten, tortilla eta boio hitzak erabiltzea. Goxo asko itun badik. Nire ustez behintzat hori lehenko kontua. Gaur egunek, lehikian ere arrotasunez erabiltzen duten boiera, hitza. Aurrera pena. Gaur egun ez da beraz, mina emateko tresnik, bidaki nezken, Hala, inosentxi. Oain eduzitu aiz. Nun bizia ezpain eska, zeat izuetka izixirik eoten. Lasai inesentxi, horretik ez lotxatu behintzat. Tertulia hauek hortako segitu, zerbait gehiago ikasteko. Bai, hortako bale maie, ni arkenean ikasten gara. Bai, sexu joera horiek direla eta nire inguruan ezagutu ditudalako batzuk, barruan izugarri sufritu omen dute. Barne korapilo hori ezin askaturik. Baina, denbora joanean, armairutik irten eta lasaitasuna. Armairutik irten? Zintzion da armairutik. Ez den zei ikusirik armairu horrekin. Inguruan dagoen armari horrekin. Esan egin bakarrik, barruan zuten korapilo hori askatu dutela eta jendeen aurrean lasaitasunez azaltzen direla, lesbiana bezala edo homosexual bezala. Hori da. Zate zuet isilik egon banito be. Seguramente behar, lasai horrean lasai. Ezten ezer gertatzen da. Ez aritu. Bai. Garai baten, katu zan baino, gaur egunen mutilekin da, neskakin maite nintzeare, normala nengu. Gaur egunean nik uste onartu behar degula. Sexu joera horiek ez direla kasotasunak. Adibide bat dizuet. Egun batean gilo gara etxea etortzen zaizuet, eta ikusten bat zuen eskaraz ari gara bazkaltzen, edo gero marrazkitzen. Esan duzu, gaixo dagoela? Jate bagozoa. Hoi naturala da. Sexu joerak bezala. Eta bestalde, banantzea ere gaur egunean, ia normaltzarako beharko dugu. Normala? Banatzea normala. Guainerean du Josema. Gaurko gazte, zeuken ahotsa. Ni beti ude pasateko prestaikin ez da. Zerti jo, no? Zerti? Ni oain gaztea izan jo ni. Ne gizonak eta buruai hor gehituko nake bakarrik. Ez que esatezionate, askotan esateziona, soso! Aske soso! Irun libatzen du? Ni oain gaztea baniz, libre, viva la Pepa. Viva Josepa! Baldagin horri nire herrian kide hitz egiteko era horri. Zer esaten zaion? Zer! Nahi eta ezine! Komeria zikine! Baina, gara galdatzen ditu. Nire amona, irualdiz eskondunan. Errektorearen bultzada. Hola, utzi ba ume, atxai gabe. Zer esan du, amairu aldiz? Irualdiz. Irualdiz? Aizan, ia amona ere ez dunan amakala. Eta nire amona, ere ni baino lehenako nama, lastra! Zeik ezian, harremanak gozoa galtzezunen ala, apapa!
daukan ginen hile hori. Hori ba ez den zorrotza. Nego hain ekarri zaila, templea da, patxara. Ze izan den bat, gurea. Gizona harri izan bakoitzen, toma! Ume berrien martxan. Gauz bat esan zen, gure abezat, harta jorra baina guztu, haitzen da beste hortan, Guain iazka iritzen baina, jarri armatzen hona! Kontu, gukeinen, txetxue beteta. Egie, gure garaien, martxagoraz esaten zaionare, alkola alperriko nartu. Gure gizonak behin martxan jarrizkeo, aurrea! Bukatu arte, segitu! Orduan, pastillek etzen nuen izango. Pastilleak esatezu. Egon bali ere, gutzako bentzik ekatu izango zango. Gaina, zer geneki guk elkar bizitzaz. Ez zer ez? Bueno, esan oain doke ez askoik ez. Geinik beroaldi batek muxun batzuk eta zirri batzuk eta bakutze behetxea. Kondu hartez, getto parau. Beitzat. Lehen moleko agute zen, burue. Esan diotala baina. Eteko lasai, etxoikeko, behar bat konpontingo diela. Gure asarretu izan dutela, bilasok. Askotan gaia, baina baita joa eskiretu ere ordea. Eta alabak zer antzuten zu? Zer antzun diten? Ba, ez omen duela ia elkar maite, eta alperrik gaudela elkarrekin. Eskerrak, betxarrek, umeik ez duen, Beti esan bat egiten. Elkar bizitza, aiere eta gorra denean. Hasieran den oso politxe. Baina bio, azten jun orko medik. Zalala. Arrazoi den jasinda, arrazoi den. Ez den erresa, elkar bizitza. Baina, gaur egun gero gazte, ordea. Earki probatuta geozkon, zeitun, Probake ondo egin da, Eta horretik zatenet bane, nolatan bananduan azkar, izkinet ez zertxore ulertzen. Ez eginet zuek nola ikusten dezuen. Kotxau eguen, nola pentsagen ezaken, munduko gizon, emakume, unen azal, guk aukeratako guexe. Aukeratakoa, bueno, gutzu baina. Aurreneko muixue jaso, eta aurreneko jurtzikin, bueno, mozionatu gaikin da, tilin, ustez maite ninduda. Kotzea, ez zaitu? Hemen, aitzitxutena gaituta. Azkenen aukera ikonena. Honeko. Gizonik ez, baino libre. Dena ezin du, Dena Igual se hace falta gainonek, Beida, nik nun baiten irakurriek, maite mintzea, 2 urtetako buru baltza omen da. Joia hortik aurrea, elkarri laundu, bizitza partekatu, eta elkar ulertzea omen die, bikotekide baten sostengu. Bai. Txoroaldioi bukautako naste jorgeo, azo. Oidena jakin zamano, arrimatu kontxonan, Baina ezkondu, ez da pesitu naina. Egie, urte gozo batzuk ondorenen, zenbat asarre eta zenbat malko. Dena jainko eskinie. Apaizak ezkondu ginenen betiako zala santzigun da. Esan dituzuen guztiak esan da, zer duzu ikusten ditu honen zuarizko aldaketa eman duela. Eta gainera, zuarizko agia da, nire araian, elizan zezkoetak ditu. Gerosiago hasi ziren zibilez eta delako hori egiten. Eta guain zer, asko gentzat, ez bat ez besteak, batez. Ia batez. Lasaian, Lali. Aixintxok esan duen bezala, zuen garaien ezkontzea zen zuen helburu nausitakoa. Baina, oain gaur honen berriz, hoi ez da hola. Odon, lasaian. Baz uste saera bat, aldaketa buruzta, eskotan gaitu izan dut. Lehen esantakoaren harina,
gizarteak aldaketak mutur batetik bestera Oi, egiten ditu zuharrizkoak. Nolabait adieraztearren, lehorte gorri batetik, uholdetara bezala. Hori, ez dut uste bideo lan. Pentsatzen jarrita, gure semea nabak ezarriteu esnemamitan hazi. Ez du ikasi sufritzen, eta pentsatzen du bizitzak dena gozoa izan behar dula. Eta da. Bueno, ez kambiatze izan, baina txok. Ez da ditxe begitik, hango nizu. Euska, dane, Bai, jateko gore. Papela zikindua. Bueno, kopia, vale, sobran dale kopia. Modelo jate. zein du señora honek. Arzue, opa euskal gaieta, Pixkanaka, tertulikin, zertu esikoa beha, zer egiten. Monika, hau eko kusteko. Bat egiteko? Bueno, eta beste gaien bateo, batzok ez komentatzeko, zeo zer nire esateko? Ni pauko aigak asko kezkatzen dauna. Hala, Gaza, Palestina, eta mundu zean gertatzen nahi dien. Txikiketak eta eriotzo itzenak, hoi kezkatzen dauna. Zuek ez zara, lazari hoi. Zer zango? Txikiketak gaitza? Etxe bat erreo, seguro. Hau marka. Neko beri honek, beti lotxarra. Etxen gehatzen hasi behar. Eta pentsatu nahi gila jungoa jon. Ez. Mala jungoiako. Aparatua jarri ez dozer. Nore gero zuten apremia, Da, nio jungoi. Ni bintzak, noa baitzen muitu da. Gaina, dio, deskuenta, Ni neko ez jarraitu. Izaten baina gau behainko onda alzu hoi, berazkin hori dena ibuka eramateko, behingoz. Bai. Gaina, gure Jesus Jairo, eta bizizan inguruan. Askotan galdetuko, gabeia jarrita. Noa begira zaude, jauna, xate zionen. Neskan, eskagoen diora, labi. Jesusek, Jainkok, gizonan esku zizinan duen. Ba, txikitu zaizte zuen arte pentsatuta. Ez. Gizonan esku utziet, baina gizonak entzinenan hartu. Eta Jainkoak onartu, lortza utzi. Baina zuen ustezue gertatzen ari eskantza, giza eskubideen, raketak, horietan guztietan Jainkoa gara erantzule, ustalde zuen. Ez otegea gizakio okertu geano. Ez nik ala pentsatzen ditzen. Nik alare, oainik ez dut ulertzen, hor garen gobernu buru hoi, nola etzaien bihotzak agurtzen ikusita umeek, emakume gizonezko denak, txiki ikusita. Nik hoi, oainik ez dut ulertzen. Garbi dagoena da, hemen giza eskubideak eta horiek berdeak ziren askoa jantzitula. Zen, gaurko agintari horiek, horietaz korretaz ez dakite zer. Horietaz
Txotxak eta boterea dira nagusi, horiek lortzeko egiten dituzten astakeria guztiak. Ez? Zatzen zuhitzen bat. Guain, gazako berranatik eta igala. Zer iruditzen zaizue hemendik zerbait ingo bamenuke behaiek babesa adierazteko? Zer iruditzen zaizue? Protesta egin ditugu, eta gure ahotsa ozen asko adierazi ere bai, baina hor gehatzen geha. Ez ditugu agintari beste agintari nagusi horiek mugitu arazten, isilarazteko hor dabiltzen nazio kaikuiek. Bai, eta geho, burrutiotek, ahaztutzeare, erreskute. Mundu bai, 60 gerra baino gehiago, baina urruti daude eta urduan oiture egiten airea eta ahaztutzen erreskute egu. Arrazoi den bai, gazare urruti baitako. Kilometro askotara, eta urte batzuk ere pasata gero ere aztitzen zaizkigu. Zer urte dira ba hemen amezketan, gerra zibila jasan genuela, gure atxona monek, zenperrak ikusi zituztela hemen. Perrak? Zer perrak? Zerek ikusi zituztela? Zenperrak, ala edo bestera bat esaten gorriak pasa zituztela. Asko zubitu zutela alegia. Bueno, beste behineni, lekuzkanko. Hartzekoa. Baita ere, espategin, loatu guzat. Eroski baino, indalantzi, balak argitaratu ba. Ezketako egoera sindikatzen duna. Han, aztu, baina, 25 persona. Hiltzi den gerra zibilean, amezketan. Bere txiki honetan. Eta kartzeleratuak, eta desjabetuak, eta konzentrazio eremutara bidalitakoak, eta bat. Zuerteak izan dugu hori jakiteko. Erie, guildako ez da zauritu ez aztu. Ondorengo jakinez, geohistorie ondo ez ezagutzeatik, behin da berriz, hastakeri berdine. Behin da berriz. Egia borobila. Gara jartan egu atrona da, eta gazte zeinen bultzatako notezien horrek. Batek borten zitzaien gerra hartan? Hemengoa behintzat Frankole patente harrek. Gizonezko hau dene, beste netan japuta, beste arroi dutela xe. Ba, eta alaxen gaina, hemen, gorriak guke bameak zazena. Viva la revolución! Esan da, emakumek hartu behar gineke agintea, ez altzaizu ituitzen. Gizonezko kikusten zein duen, okerrago ez dino bingo, ez dintzen da, zein dutzen. Aldaketa beharra, bai, baina zantzei iruditzen patxaran astiro egin beharreko aldaketa dela, adibidez. Zuen etxetako senarra konbentzitu behar dituzu eta ezi behar dituzu etxeko lanak egin. Eta, denbora libre edukideza zuen emakumeok, zuen gaitasun horiek garatzeko edo desarrollatzeko. Zaila... Mundue gobernatzea ez dut uste iritsiko behanik, baina ze iruditzen zaizue jubilatuen elkartean arduradun gehienak emakumeek izatea adibidez. Bueno, esan bat egiten dut, oso ondo. Azteko ondo, baina hori egiteko ere gizonezkoak konplize behar ditugu, Ho ez? Bai. Zer inat oso ondo entenditzen egiten. Zer izan nahi da. Uiak aldatu, hau txekendu, okondu jarri, eta gauza hoi izan da. Eta hoi, etxe guztietan. Gurene bai. Gurene bai. Gurenez! Zuen izan bezalako bat izat, janduek ja. Nozat esango izuet, bezaien berrieitean esago. Ai, ama! Ez da giro jubilatu hauki. Ez
da gido. Nik alkatei esan behaiot, ok ez duela ne beharrik. Beak earki asko modatzeila bakarrik. Gerrangatik aiuda hitziken baino, gerra oaindiko piztuko berri hontan. Piztuko benez. Bueno, ja tertulin bukaerare aiatzen aigea. Nik uste da honek, zait ikastekore asko balio izan dula. Eta ikusita honek arrakasta izan dula, nahi iruditzen zait, tertulio gehi horrein da. Horiek ez dakiz zuei ze iruditzen zait zuen? Jarri horrein. Zuek ordenak egin. Egunero, atxekin, ondo Entzako? Jakin goia. Egunero diario. Oida. Oie, etxean ondo esan. Ni arrabeteko nora. Bueno, ni enaiz amezketakoa. Orduan, gaurko tertulie azapore onakin bukatzeko, bertako anekdota pasadizon bat. Aituko nuke bat guztua, ez dakit norbait animatzean kontatzea bada? Pasna ez alda nahikoa izan hau osatzen. Ez. Anekdota bai. Memoria eta lantzeko Bat, hola txiki, motxa balio aldu. Bueno, Bernardo Tolosan izan, letorria, amezketa erromeria. Bernardo Tolosan izan, letorria, amezketa erromeria, amezketako plaza bete-betea. Eta laguneki animatu eta gertuatu zaio. Pista, begie botatatu neskana, gara esan dio. Kaixo, Gabon, zea, ingoaldeu! Akatu, nergazo nota, zea, dantzan ingoaldeu! Bale, Hala, así dantzan, eta erromerien elkarrekin osatu mentzen. Garai hartan oso ohiko omentzan, dantza batetik bestea, dantza laune aldatzea. Baina dantza lotun elkarrekin eta dantza suelton, elkarren ondon osatu du erromerie. Eta bukatu garen, Bernardo eskin omentzitzaion gabuna isia, nahi izatea etxean jore launduko nizuke, oso guztua. Hundie, tinuri pasaue, ja baserrie biztan hortxe duela. Isiarrek, bueno, Bernardo, eta zu, honiaino etorri eta zeo zer, izan nahiko zenduke, ba? Eskerri asko, Tolosan bokailo agan etorri ez da, beste atartu! Zer zantziola, Joseba? Eskerrik asko, Tolosan bokailo agan etorri nahiz da, beste atartu eta martxa!
de eskainiko igu. Memoria harra ukea, Memoria lantzen hasita gaude ja elkarten. Bueno, eskerrik asko denoi etorri zeatelako, bakizu, jubilatu guztiok, jubilatu itxurik ez daukezunak eta denak, elordiko atek zabalduta dauzkezuela, guain irteeran, errekarko hortatik enjun, eta DBH-kok, harritu, intxok eta hola, ikasbidaian diru ateatzeko, baina azken kontutxo bat ere komentatu nahiko nizueke gaurko antzerkie jubilatuta bai, baina geldirik ez, dio, izenburu horrekin, eta hoxe, hemen gaur jendarten baukeu, beste pertsona bat, 70 urte pasek, desente pasek, batun arren, bere ibilbideko momentu gozonetarikon edo bizitzen erongoa noski, hoatzen jarrita, amezketan, lehenagotik ere igual antzerkin bat izango zen, baina ni behintzat nik ezagutzen dutela, eta duela 20 bat urte hasi ginen, amezketan antzerkik egiten, eta ara nun, guk lehenengo egin genuen antzerki hartan, ez genuen guk testu idatzi, ama begira zazu zan. Guk lehenengo antzeztu genuen antzerki hue duela 20 bat urte, frontoien bertan. Eta gaur hementxe, bakutzako polite izan da beha hemen eukitzea antzerki hau ikusten, ama begira zazuko protagonizatako bat, ondorenen, Goenkalen, Martinen, Jaunda Jaben, eta azken aldien 11 pelikulatan ikusita gero, Maspalomasen gatik, Goya sari ere irabazi duna, Jose Ramon Soroizbea ere hemen daukeu, altxatzeko eta etortzeko eskatuko dut. Gracias.